Apur dezagun katea, kanta dezagun batea, hau da fandango, biba berango. Munduan beste askolez, harta buruan oskolez. Atzo azpertu nintzaden maizuez eta eskolez. Poeta naizen ezkero, ez dut zerurik espero. Behatzi kopla ditut, lau zuhur eta bost ero. Ilargiaren adarrak handik zintzilik, abarrak. Gogoan garriak dira zure bi begi nabarrak. Zerutik dator argia, nundik berriz argia. Gau ilun honetan dakust zure aurpegi garbia. Martzoko ilargorria, inundik ez etorria, goseak arintzearen judu batek igorria. Uxaldian euskiak, printzak dauzka buztiak. Oso merke saltzen dira euskaldunen ustiak. Guramonak esan dit, aitak arnoak edandik, joan zaitez tafernara eta ekarzazu handik. Euskararen ez, asturua ez da gauza segurua, askozaz hobekiago, dabil munduan judua. Eta hau holan ez pasan, zarnaila kalabazan, ipuintxit bargarriak kontatu nituen plazan.